Aupa, eta ongietorri entzule Astrapala podcasteko 10. saiora. Zamoran ja 10 saiotxo bete berri dugu honekin, eta pixkat berez itxoitxiarren saioa, gaurkoan Iraitza Gerraduko gonbidatu berez moruan. Eta betiko rutinakin apurtxo bat apurtuta, gaur gidoi barik gatoz. Eta, elkarrizketatxo bat eukiko hemen ireron artean, eta aberse urteten dan. Azteko ongi etorri Iraitz, eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Bixoi, Maria eta Maia, bai. Zelan, zemuz, gaz. Ondo, amentxe, horre apurtxo bat, ola zata apur batekin, ez da, hemen gaztetxien gauz, eta bai, astrapaliakin apurtxo bat ola nari xeiki aldera, ondo, apur bat ariketarako lan erronki alkarrai bota gutzen da, apurtxo bat ola abertzelan ikendan, ez? Lehenko elkarrizketa bat olan geho jendiek entzuteko moruen. Hortxe, ondo, azapatu goizeko ondeo. Azte uro, ganoraz azteko. Bai. Ontxe egingo zen justo komentetan, nundi joango zen ero, eta kurioso dala ez, askotan ez hautzen dagoela jendia ez, o koinziruten dagoela leku batzutan, gero jartzen zarela pentzan, eta ze gauza kuriosoak en plan batzen gaitxuen, eta diberian izaten duzula. Ez dakize momentuan izendan, baina badauze zer lotzen gaitxuna. Bai, ertxikine bizi gara, ez? Eta momentu baten ez da igual adinien, da diferentziak egon, edo espazioetan, gauza konkretuetan, ez? Eta gainerako kulturgintza, sormena, ero gure daneko kontuetan, azkenien sareneko antzekoetan ibiltzen gara. Eta izuepe bai holan, ez dakize momentuetan fitxau zintxu edan, hortxe gorrolan, gato sorgazte potentiek gorrolan. Bai, entzuna gainera, ez, biola neska gazte bat sortaioz, eta dauk zerrenda bat, sortzi pertsona igual, eta bat, eta generazioak enten dago bat, eta nik uste dut dira guretako, ez dakitze puntotan beste, baina igual pixkat referente edo espresio aldetik, baina bai da pixkat, Iraitz, itxen dago gauzak, itxen dago berra eta... Katalana horren ez gauzak itxen dago. Bai, niak gertana, ez justo lehen egana zamaia komentetan, gazinean, ez dakit, txaken gazen gu, eta behin, ez dakit, komentu zuzkuen, eta emun zinun, kulturraten itzaldi bat, emakumeak Errusiar iraultzan ez dakizer, eta nik, baina, zero interes. Osea, zaren, goazen, eta fangintzen eta superinteresgarri izan, ze honditzen da berroa honek, eta eta niri hori jaten interesetan bape, eta superpolitxea bentua jaten ari hori superinteresgarri. Bai, holako gauza pein ditut, askotan azten azpentzata zenbat saltzain duten, da nire pesto jakitzen, bai, da askotan, uste dipuin kontalari xena, zela, ja momentu baten nola nire bizitzako indako gauza guztiek ekarri nabiela, edo kineiken gaitxasun, da muga guztiekin, baina apurat ipuin kontalari zen hori badaukot, eta pasinua apurtxo bagarte dutzepe, bai, ez? Osea, ze ipuine horrek pasinua gatik harturatu nazo horreitara, eta hori holan helarazten dut, ez? Gero apura flipa bitxen dut, ze badaukat holan kompleju ez dutela esaldi bat bera bebukatzen, oso auron horiela, besti, eta oso kuriosu itegeat, jendiek zelan jarraitzen duzten, ez? Ni negu beznaz gai askotan nire burua jarraiketako, eta oso kuriosu itega jendia, hori engantxau, ez? Mezuera arazten duzun seinale. Bai, eta hori begarten dut, eta hori oso politxa izan da, azkenen gurtietako zerbait izan da, itzaldi gintza, publikoki iritzisek emun, ez? Oin arte, ekitaldixetan irakurri testuek, eta urte asko hortan pasau du, ez? Baina ia hotz propios publikoki berbaitzi beste gauza da, eta hori da, bai, ez dakit azkenen gurtietan, emakumeok asko dugu impostoriaren sindromi esaten dana, ez? Ez garela sentiruten sekula, nik idatzi indot, baina sekula, horroroso, zela izango naz ni idazti, ez? Musiki egin dut, zela izango naz ni musikarix, ez? Eta hori da noi oso atanok bezala, baina asko bizi zen dut, ez? Eta azkenen gurtietan bai egon diolako klabi jatxo batzuk, eta batez igual jendien konexin hori esatean, ostras, bastakit, jendie, eta hori ez, hori beha purtsu bat baliatu politikoki. Igual, egu bat pusteko bai, puntotxo baten, eta alduntze hori. Ze hori bada, edan horreka bada, baina bai apurtxo bat ikusten duzunien zure papelak edo rolek, jendie mugiruten da biela, oso kuriosu, eta itxagat oso kuriosu, jende gaztien ez auketi, ez? Hori itxagat oso urte batzu beten, hombre, iraiztan plan, ez auketan naizue, baina, nondik ez auketan naizue. Lehen grabetan azerretik komenta duzu, Plaza Andre Moura me bai, ez? Igual definiriko zinela,
zer sentiarazten zaitxu Plaza Andre, zelan definiriko zinun Plaza Andre izatea? Ez dakit, ontxe esketorren jabote pronto, baina... Bai, egiz esan oso natural esaten dut hitz hori, baina bere egunien izan kriston niretako reapropiazio bat, ez? Ez aukitzerakoen bakaro. Batzuk idazlu, gara, urtekin idazten nituen ipuñak, eta idazin hau niru lehiaketa, eta orden idazle bihurtu nintzen da, ordan jaian dako, ez? Ez hau netxeako pelikule, ez da, nire ikusten duzu etenga bezala, reproduziuten dan asuntue, eta orden horrekin ez da oso eroso, ez? Eta gero ikusten hau nire inguruen, horretan segitzen, bat ez genero ikuspeitik, zero feminista zehosegatik ingare, ikusten dagoela jende askoz komodu hau koloketan horretan, ez? Eta orden beti daukat sentsazioa eta momentu baten izan, Plaza Andreena, sortzaileena, ez? Modu positibo baten, eta batez be, plaza gizonak badokulako konotazio bat. Eta uste da azkenen gurtietan usteot, feminismoetatik, gero, kalitzen emakume asko, gero, reapropio egin lapur bat ez? Eta kokatu, bai, zer dan? Ba, ez dakit oso ondo zer dan. Ez dakit oso ondo zer dan, baina bai, jendaurreko hori, ez? Jendaurreko oso gorputza dana. Netako hori oso potentia izan da, ez? Konturatzea zure gorputza koloketan erdigunietan, eta ez horrek daukon, potentia da, ez? Horregatik esaten du badaukola egotik apurtxo bat, ez? Oso harik eta elikatzen zaitxu asko, nahiz da oso zea izan, ez? Baina, bai, Plaza Andre, bai, portxo bat auspotzen asenien sortzen dan iraitz hori. Gero jetan asesten aixotik eta berriro bere lekura dator. Baina badauko, bada jarrera bat, igual da jarrera bat, ez? Eta, bai hori, imposturatik, baina... Baita kontzienteki, ez? Bai, plazara jarri eta roleplayin hori gorpuztia potentia. Eta badauko hori plaza, politiku erdigunek hartzia da, eta... Txakuz normalien oso goikoa izen, oso erresa izen, eta... Ume hometatik olako izen omenaz, Bai, hori behi badau, horreko itxan dau. Bai, txako entzun da, bai. Osea, aspaldi, nik be hainbat garaia gu ginen superfan, baina superfan, eta gara esako, ez da gitzea, eta amasi urte, eta niak hortan da azkenetariko kontzertu ere izen gozan, nik ikustetan egintzet, zela hitzen da, justo izozkitegi ondoko dezgazka jatizena, taberna holan... Iturriotzen. Iturriotzen hori da. Eta neak hortanaz, kontzertua hor gainera danok estu eta sartu bitzela, kuadriak igual 6 edo, danok hor estu ikusten kontzertu eta buah, que guai da buena bat, Claro, Spotifyen da ezebez guan, buah, daukutzu izkua, ez tekin zer, eta zan como zer. Eta hori, gu ginen super fan, Eta gero, honi ikusitxan nun gazten, digo, ostras, ninguenian hor ikusten esaten hau, ze politxau, eta ze interesantia, ez? Eta horbe, basabon ikustia pixka de, ostras, ikusit biedan aneskak, itxena gauza supergoiak, eta alda, hau. Eta niri hori pasau galba bai hainbatekin, eta, ostras, ikustia jente sortzaia, igual Plaza Andreak, eta izena superpolitxa da, eta nik ez dut sekula erabiliola, baina ikustia horra hurrian, da super, eta oina azkenan izan gero, eta gehiago, baina, ez da, ni udalekutan eta etorten zan jendia berreitzen eta bai, ni daukot 25 urte, 30 urte eta bizinaz sortzetik. Eta ni hola, guau, ke guai, hori ez, eta ikuste horre bebai, daukola kristoneko pixua bebai. Nik behar dut sentzazioa, bitu noia urteak feminismoen, eta ni neu imaginau, danak apuntuzka, feminismoen apurtxoa murgiltzi hori da, zure biztera guztiek zabaldu, eta koloketako prozesua, hemen difaten garen erapean bat izango dana. Baina askotan behar dut sentzazioa, asko irakurri, asko konta, asko eztabaidatu eta hola, eta injouen ekarpenik igual feminismotik, injouen ekarpen hipotentienetako eta hainbat izan dela. Eta ez igual kostientekiz, ez gauen inoso modu kostientien, zabiz esan inkostientzia bat eruen da, konstiente gilitzak urten golako gauza bat ez da soatute, bez? Baina oso berez izen zan, danoko harria desberdinetakoek, izen zan proiektu bat zantzana osatzen, ez? Eta nik naukena sekula pentsauko, nik gitarria joten dut, igual 13 urte naukenetik, erola. Nire lehen guzinen hau zixekotea ben gitarria, hartu nuen gitarra, eta nire kantuk edukot, umetatik. Baina oso hariketan nutako kanteti, plazan irakurtia ez bezala. Plazan irakurtia ez bezala oso hariketa intimue da. Netako publikoke kanteti esan, itxen hauan, klasien, konfiantza gunietan, baina ni de palo, beti, ez? Berriro imposter, beti, ez? Lau akordak izan urtengo nazkanteta, eta apur bat hola, eta izan zen, hainbat sortu gauen, nila nuko 93 urte, osea, ez nintzen, zera.
Eta izan zen justu horregatik Plaza Andreana hartzen dut, ze bilgune feministan, Euskal Herriko bilgune feministan bane bilen, eta egon zen dinamika bat emakumeak plazara izenekua. Gaur egun dauko musika zuzenean, ditugu badauz plataforma batzuk. Baina garai hortan, zauzen, gingu zen oso emakume gutxi, eta gingu zen ez gingu zen, klaro. Zauzen oso emakume gutxi, eta orduan izan olako zerrenda bat, sortzaileena. Eta hori sustatzeko, kontzertu bat antolatu dagoela bilgunetik. Eta orden Lagunian, ez da izue Lagunia zautu zabien tabernia. Bakitza zein da? Bai. Olakotan da burata egan. Lagunian aukegauen aukeria kontzertutxo bat antolatzeko, eta kagoan izan, igual poesia irakurriko, horako guztak itxan dagoen, horako guztarak animetan itzen. Eta esan nagoen, arazaten badu bat kantetan dagoena. Eta esan zozti, bai, daua Ainara Kortaberria, Inapi, dantzakua. Eta dukula bere kantuak. Eta Ainara Kortaberria, nazira, aizaskoaren premia. Bai. Eta berra nimoko zen kontzertu bat emuten. Ainara maravillosa, zerradan zenbat ikasten duen aldamen indokuen jendian. Ez da askotan gaitasun edo ez gaitasun die jarrera, die munduen koloketako, eta Ainara izan da usarta, ez? Hori beti lehenengo autonomo momentutik oso usarta ikusi nagoen. Eta antxe, zauko bere lau kantuek, eta antxe kanteta soiela. Eta justo niretxe atorri zan, ensaio txo bat iken. Eta nire gitarri nauken, eta ordean zelan oso ona, Ainara nire baina 3 bat urte gaztego da, 3 urte. Eta nire begira, eta en plan, zuz ezabitz, besti esaten enpodaroen bigarela kantetan, eta zuke daukotzu zure kantuek, eta ez duzu kantetan. Eta baina diferenti, eta, bueno, ez? Bai. Se imaginago, eta esanakon 15 urte, baina hor koloketi. Eta horra usartu gaitzen zeu zeitxera, karo, urten gitzen gura jendian aurrian, osea, dana flipetan, zeta bintonek. Abesti bat kantau noen, etzalan erie, etorri jaten justu Ainapin pixuki diesala dantzari xeiteagoen dantza kontemporanoa, eta egunen baten hori abesti xoi publikoen kantetan manoen, beraka, mesedez dantza ingo sustela. Eta ni, Zegoaixa. Eta horretik fangitzen, askenak antolatzeuen gaur egun jemilase, ez dakiz esan, olako gauekoak, festu eta Inapi presentau izan. Ira, ez presentau inazula. Eta bi abesti laguntzen, eta antxe fangitzen da, itxas etorri zen dantzan. Eta handik proposatu zuzkoen behitu zintzen egoera ez zauela emakume talde bat, beraz, ikusi gintzuela 3 tipan itxene, hola, la. Eta eskaini zuzkoela, hango zentro zibiko baten kontzertu bat eskaintzi. Ai, ze ona. Bai, eta gara gogin gauken, 4 abesti. Eta gauken, 2 hilabete. Eta esan gauen, venga! Hala, baina kolektibo bestela bakarrik zein gozo. Venga, aurrera. Eta anima bengitzen. Eta hola sigitzen esaten, bueno, venga, baina hoia saltzen sartu garela kantuekin biko, eta hola. Baina zitxa ez? Kantu batzuk ataren mendik, ingauen bideo batzuk ez dakin nondik ez dakiz zer, eta ingauen ez da, karo, guiruro bakarrik ez du ez ebezitzen. Eta ingauen zerrenda bat arrasaten gure inguruko zeneska zauketa dituen instrumentu egote zabienak. Osea, ez da instrumentu konkretu bat, instrumentuak, gauzak. Eta tartean akorda bitzen Amaia Pagonena, zeni biolineik esan duen solfeon, handik esauketan hauen, besti dantzati, plata. Amaia Pagon, gabitzela talde bat hori, eta justu zan Amaia, Bartzelonatik zetorren, ez da gizan bat urten ostien, arrasatera aste horretan bertan bizitzen. Osako darra osagoen danak, ez? Danak, fenomenal, hasi gitzenan, eta antxe pangitzen gu, gure dogarixuek, eta gure narrozen du. Eta gainera dela gutxi ikusi jo kontzertu, ez edo kontzertu hori grabauta. Grabauta, 2006 sortzi. Apuntatu geratzen da, bitxuko gero. Baina oso divertido esaten da, hori ikusten dut egin esaten, ze ausartak, ez? Eta momentuetan horregatik, ez? Esaten dute, zenbat irakurketa, zenbat txapa, eta askotan ekintzak, ez? Egotie, bera edo sortzie, bea, oso, eta bebai igual ez gitzen oso eredu, bastakit, beste eredu bat gitzen, o ez gitzen besta ez neska preziosisimak, ez dakiz, duen etxen dugu, ez? Eta hor goia, ez? Eta, bai, ez dakit. Jo, oso kuriosa, pentsa jatotanak konta bizena, ze, hainbat, ni personalmente instrumento eta musikaldetik pioa guztata jaten arren, letrak berako ezien beti atentzioa deitxu izan duztie pasada, ze, ez dakit, beti iritsi izan oso landuta eusela, ez? Eta beti pentsa bizot, ostras, hemen dau kriston irakurketi atzetik, eta kurioso itxegat, hain gauza espontaneo izena, taldia sortze. Gero imaginetan dut behin sortu da, bai, egon gozala, ez? Bai, lehenko maketi hola ningauen, da beste bidizkoetarako kantuek sortu bitxuen, baina gero oso mugatute bai, onken lau instrumentuekin, da gero bakara beste sortzi, dano saltzera gare, ez? Eskemako mion ikusten da probat hori daukoela, gauz asko iten du, gizonek ikustetu gure inguruen askoz
kokatura gauz askotan be bai, baina identitateagiak be markau hau, ez? Musikarixe gero apur bat, identitate kulturalak ero doki, eta ez dakit apur bat hori, badula, eta karo, bai egixe da, musu eskola aukeri horra danak, baina aplikantzea jauen flamenkoen, que guai. Bai, sebien flamenko ikasten, da, no dantza, eta orduan egin nagoen abesti bat más o menos de flamenko, azeke! Eta hori izan, eta gero letra aldetik eta nire beti aukeko ez da komplejo, ez? Bai. Entenduten ez entenduten eta... Bueno, imaginación al poder, norberak interpreta daixela, bai. Hori behin ikustot, ikustia, eta esan dozu eredu berrixak, eta ezagir zer, baina ikustot hori zala, exactamente ikustia, eta ez tala izen bihar hemen, ez dutzu emun bihar idazle titulua zuk esateko, zuk irakurteko zeo zer jenda horrian edo. Eta hori behin ikustot, ez zerkatzean hau idala pizkat, esan zuna, impostore sindromia eta nik digo, nik idazte idazten dut, baina idazle ez naz. Gero poeta bestu, esan behar zela hor dezki zer, tardoan bai da pizka zeia zela hor, eta ez dakit, eta esan dozuna hausarte izetian eta gentiakin kontaktetian eta niri, izenaz lotzatixa beti, presentau dota edera, baina, nik oso ondo ez ditxan gauzak, eta gainera ze izan bihotzaton, ez dakit zer. Eta azkenen gurtietan izan da konturatzea, eske jentia dagoer laguntzeko, eta niko, zuri, deitxu eta iraitz, basatoz berbaitxera hona, digo, eske jentia dago gogu baitxeko, eta saltzeratasun hori nik uste torti beba doiela, niri edo zeinak deitze guztatzen zatu, eta Maria, ingozo, eta igual oso seguro ez, baina ingot. Ez dakitzu, eta bai dau, sare hori de hemen gaz, dano ipaseta jaku iguala, eta badau sare hori, eta bai arrasate mailan, bai ez da handi baten, eta... Eta eskartzen da, eta gehiago begoterakoen da nik uste asko, bai. Ez ni pila bat eskartzen dugu eta jende gehiago eta eredu desberdinak esatia, iruditzak ondi ez dugu eredu desberdinak, iruditzak sortzen goia zela eta gauzak eta bitzela urteten, baina trasgreseinua ez da gitone berra badia pura potoluek eta hola, baina eredu, geota emakume gehiago badauz, baina eredu trasgresein horrek ez dakit benetan, takit, ondio superheroinak superwomanak izetera jolasten dugu, ez da kontraesan horretan gabiz, ez? Baina bai, eta gero, eta bari, saltzeratasun hori du, bestela rol bat, honik jende hau daukun igual rol bat, zerako kemalde. Depresion, eta niri horrek zate dut, ez, bat ematek igual beste, telebiztatik esauketan mana, badakit, inbidagoela irudi ban niri, eta zate dut, ni hori banaz, baina ez naz hori bakarrik, edo, ez, eta nire rol bat, ez, gauza bat espliketara noienien, eta plazandre horretik askotan zate gorpuztu, ez, asko noi ikasten inala, gone gauzak ez dira itxean, holakuenaz, da, inala soiatz ikusten zure buru esela handoien konportetan, ez? Nire ez gorpuztien asko egarten dut, flipau itxen dut, ez nik zela itxen duten berba normalien, eta holako espazio baten gorputza zelan zabaltzen da, zelan daukotzen ja performance hori, ez? Eta egoera bakoitzako oso gauza desberdina eskatzen, gauza asko itxen badozu. Baina gauza bakarrera basauz, ez? Ezken jozu oso ondo, gainera hori, eta presin hori, ostras, ezken ni hau naz, ordan hau espotitzen ondo ja ez naz. Eta bada hor pixkat, eta presin hori de, zuk hau itxen dozu, ez? Torri eta ingozu hau zuk Maria Osez moduan, Eta pixkatak ditu de kontua bai, ez? Gurot esan, zuk ez badukotzu zure buruakiko muga hori, ez? Ni, ez dakit urtzen dena adibideak idazen hasta punto, ez badukotzu pareta horrek eraikita ero, esan dozuna, bukatu zeike edo zer gauza ditzen sekula esperoko ezinuna, eta kontaktu batetik bestera, eta bukatu zure burua ikusten, nik ez dakit ze antzerki, musikal, ero... Ez dakit zebe parafernalia itxe, baina bai. Sortzen dira osatzu guapu gabizik. Ez que baina polita, Sortzen dira osatzu. Nik guren baten esatot, inbidu lista bat injoten gauza frekada guztiana. Zelan bukatu duten nola, zaten, zebez, Rusiako irautza. Madre mia, zelan kontentan nion erauzak. Baina, dana logiki hartze dutzet, dana itxoten guztia iruditza jadala lotura badala. Badakit oso gauza diferentiak itxen dutela, baina dana hau elikatuta bata bestiakin eta bai. Que frikadas. Jo, frikada, baina gero bai esan duzu. Igual gogoratzen jarrita, ostras, zure eura eta zarra esaten basegatik, ez? Hori behortxe dago artxiboan. Bai. Jota, aipatu ez bai telebiztana eta zelan hori, zenik, nik batutan ikustu eta, iraitz. Honi buruz berbetan, eta jo, haue badaki eta kego eta bestiai buruz, hori zelan sortu zan, ze da?
Ja, hau da, jarto, ez da? Hola, Bai, eski horrek. Olakotan, zu kasetari xesa eta ez da kasi, bi urtein hauen, baina gero da, gertzen lehen zetako nitxo bukatu gauza, segero bukatu dute, beti, hau izan zen, berez, proiektu, bueno, ez dakit, lanketa feminista de teatrun rollo bat, de kasualidad, ni orduan ebien argian lanien. Ez nintzen eskasetari, eruten dituen argidetzak eta loko kontuek, baina mugimendu feministan Euskal Herrixen, zauen olako saiakera bat, mugimendu feministatik aparte, ja, eragiletza desberdinetan zebitzen emakumiekin sari egiteko, hau da. Akademia lorrako emakumiek. Gauza kale, mugimendu zibili eta beste bat, ja, eragiten egolaiken jendie beste espazio batzutan. Orduan, komunikabideen arteko sare bat, hasi ditzen hola. Eta argia sarietan iaski zarrano hauen. Eta nik iaski nokon fitxauta antropologiako karreratik, ze, karo, iaski gaur eguni basa oso handau, baina kaso torren gaztea, euskara gazteatik, ez, oza, iruditeri bat oso euskara okea, oso iruditeri, oso interesantia berakin berbaitxe bai, iaskikin detu batu, oso interesantia da emakume, gainera rol publiko bat daukienak eta gainera kanpotik ainerrasak diana begurtzeko. Bai, eske askotan ikustezu Bai, bai. Eta oso interesantia da jaskekin elkarrizketa okitzi. Ikusteko dano pesalako bizipenen impostore bizipenak ditugun, ez? Eta nik jaskin gantxo naben, talde horretako, bueno, kontu bera, zaut fitxau naben unibertsitatean, betxula frekada, antropologia politikoko asignaturan, nik haukeko nitxu nago eta irurte dola, nago ni baino koskortu da, eta hitz hartu hauen, eta hasi izan irakasle esaten hori, Engelsen familia, propiedad privada y el estado liburuen zauela ipamen ba no seke, eta me guztu klase erdi geratu ditzela, hau da iaskitela diztaku, nik ordu uste dute, nauken fitxaute, eta nauken intuizioa, eta gero entzutan nauken elkarrezketa batzuk beriak, hablando de reinas y la hostia, de belgista. Bai. Da orduen fitxau ginoen, eta orduen horren, bueno, bilera horretan jende pila bat elkartu gitzen eta hola, daka, nik hona izaten utzen hori ez, eragin inbi gauela feminismotik, ez, bai egin guzen lekuetatik, eta hortik azte pare batera nik sai hori dinamizau nagoen, nik bilera hori dinamizau nagoen. Hori da beste nire rol bat, dinamizatzailea eta olako gozak. Beste bat gixau. Bai, askotan da hori, matriuskaren zema de zinatara biot gaur. Eta bihaztetara daitxuen susten telefonoz, eta esazten, eragitea esan asmua, ez? Daukotzu bilguneko batek 15 egunien behin tartetxo bat nahi duzuena zitzeko berba feminismotik. Eta nik zuri ikusten zute hori. Eta ni zonan, keditzez, no seke, ni igual bilgunean izenien erreza, baina ni bakarrik zelan fango. Osa, berri, eskeda buelta. Beti bai berdina. Eta gero bebai basauen, telebistan zure burua holan ikustian, ez? Baina, beti danen hola jendaurrak esaten, eta momentu eten esan daben. Eske nik esaten botezet, zeinek esan bidau baiet. Osea, apur bat bebai zure buruai trampa hori, ez? Oiutan hau, plasandrienaz, jendaurrien berbaitxera oitxuten hau, ez daukotarik eta hoin da, baina, eta orduan horri naben, una de bilgoneko ditxu notzian, da, en plan, bueno, noie probia itxen abertzelan doian hau. Eta alfanitzen lehenguen, eta onartu gutzuen, eta dana flipa baina huela. Osea, niretako izan zen, benetan harrigarrixe, nire burue hola ikustie... Ze ona. Bai, kristona alduntzarik eta izan da nentzako telebista, baina Jesu kristona, esagerau, nire buru eola, eta faten oso urduri, jarraitzen dut urduri faten, denbora asko dediketa utzet, oza, buruen, ez da igual lana hartu eta inbiosuna, baina da hori ez, ideia bat, edo, eta gainera saiatzen naz, ez dut lortzen, horregatik asarretzen ez dutelako esaldi bat dira bukatzen dolako gauzak, baina potologuak kendu eta saiatu espliketan, ez edo beste leku baten, da orduan iritzi xaimuten dut, baina saiatzen ez gauzak espliketan, da orduan, askotan da, oso debate abstraktuek zelan ekarri aldamenekoek ulertzeko, ez dutela lortzen, baina, bueno, ariketa horretan orduan, kriston erronki da niretako, kriston erronka politia izaten da, erraten, azela laburtzen dut, ez, zanguruten hau, orduan da pixka pertzolaritza zenbat puntu baduko prestatua, baina, eta bai, bost urte, noi? Ez que zan, denboria, ostras, tengo su berba, Zagera, bai, nazela ez lan da, tolosa da dela, uste. Beti txendo trampa, beti nahi ditut ziarkako mesu batzuk emuti. Eta orduan en el fondo beti berdin itxendot. Beti nahi ziarkako mesu berdinak emuten, baina itxendotena da historia salienaz, antropologa salienaz, kuriosienaz, orduan hortik emuten duz leku batetik edo bestetik hartu, eta viaja unju asko bai, orduan horrek emuten dutzu gauza asko lotzeko aukerie, eta da privilegio bat, Batzutan, ja, aurten, dale lengo aldiz igual azte honetan esan dutela uste doia, eta izati dugu susmo igual fasie
borobiltzen, bai, hortan, hau pandemixi izan da kaineru, asko rekoloketako, eta iskat, ez, gu, ez dakit, eta badaki jende guztiak ez dukun aukerarik, edo privilegio hori, baina ni bere gora bera guztiekin, baina aukera duk eta pronabil izaten, ardatzen ni. Hainbeste gauza, segatik ibili gare bizitza guztian itxean, ez? Bueno, ez dakit, pres basauz gauza batzuk igual galdetzeko, honek pandemixiek, ez daukarek ez duzkemun, hasi que... Bai, txarnai honera da jako, bai. Eta askotan bai ez jakin inbidala, proiektu batek bere hasiera momentu konkretu baten eukizan muran, esan duzuna, borobiltzen behar jakin inbida. Behitxo, emunda egun biharrekoa. Gaur hau esatu eta igual bixar uste esatu dut, hortarako dena super koherentienaz nire kontra esan, itxarrak esaten dauen bezala, oso, eta eskerrak, asko, nire dago kontra esanak edo kontra esanak superimportantea dira. Osea, kontra esanetatik koloketiak emuten dutzu gauza rekoloketako keria. Zer ez dela da autoen. Hori, eske, behin, nik uste dure lanketia eta nire azkeren gortien izan da de, Maria, jazta, inkoherentia, kontra esanak gurezun dana, baina lasai hartu. Osea, porque batzutan bai da de, eske, nara ez eize pentsa dena hona, eta karo, ja, resulta esetz, baina, zelan onartzoten nik hori nire buruan tal, eta da dana rekoloketze prozesua de, Maria, lasai. Osea, jazta, bukatu, punto. Ze, horita, zauzuna iritzi xana bai, zenbateraino, ez dakit, niri iritzi xa emuteana publikoki, ze, eta kontra esanekin igual pixka bai, karo, posturte die, eta igual oindala posturte, pentsataz inun zeo, ze telebistan esatiak, ostra, baduko pixua, ez da? Eta oindala posturte esaten nagoen da zela esaten nagoen niko oso desberdina da. Berrian idazten dut. Bizitza guztien edo komplejo bat idazteko, lotza bat, beti kristona, exagerada, nik idaztiak indoko... Bai, eski gaina zutaz akortan az. Bai, eski bizkantako urrusun, nik irabazen nagoen, ni mobida guztientan azten de salsismo eta hola, Eusko Jaurlaritzak antolatzeagoen urrusuno literatur lehiak. Eta, bai ez? Bai. Gero premixo kamixo bizabien pena bat zan. Gu viajia ja ez, gu viajia. Claro, aldatze zan kontzeptu. Ja litera dixo esitzien, ja esitzien parranderuek eta hola. Gero, hausnartzera eta bat. Bai, eske urrusun honetzako izan zan. Nik urrusun honberreia 13 urte naukolaz. Nire lehen guzin nausi xanko harriakoatek irabazin jauen. Nik en el fondo literatura, lo que te digo yo, nik buenan viaje, tia. Nik buenan viaje, tia. Eta ordean, horre urrusunoko, 98, 99, 2000 eta 2000 batean irabazina urte eta 4 viajazo nituen Eusko Jaurlaritzaren kontura, urtero 20 gaztekin, gaur egun daukoten sare... Hori, eske saria deona sortzen. Potentie, 14 urtetatik janebien, baztak, gazaten duzte, ertzola eixez eta ertzola asko dauketan. Sare txordan. Eta netako desori zen, oso potentie, 14 urtekin, arrasatetik urtean, potentea. Nire asko zabatu zuzten izan zen, bizitza dago arrasatetik kanpo, ez? Bai. Aberreta arrasate maitxedo, nire launek ikeragarri maitxeitzu, baina, adolescentzian, zure buru etopa gorretan, roleplaying, establezirutako horrek zelan daroi ezun, ez daroi ezun, eta netzak hori oso potenti izan zen. Eta ordean, hor 4 urtetan, gero bazen dituen beste premiso, todo lo que se presenta, presenta denitzen duten txegaten, oso ondo, dirutxo batzuk, peseta batzuk ere, txalako gauzak, eta goia susten pila bat horrek, segatik. Herri honetan dagoelako kristono itxuri, Mariako sondoko loko dauen bezala, baina momentu batean agertzen basare, agertzen ja leku guztietatik rol horretarako etengabe, eta orduan eta gaina leku danetan, neskak bidezien ez dakizer, eta orduan horrek goia susten pila bat, eta gainera nik nire idatzixe oso kaotikos, ez dut sekula darixa, gitarria jototen bezala, edo ez nazidaz, ez? Horrek goia susten mogoion, eta urtiekola... Osa, naixo telebistan berbaiki, zutabe bat idaztea baino. Baina bai da egisa alduntze prozesu horretan berriako eskaini sustinen izan. Nioen da gairu urte esate uste berrian idazteko, ez da soatute, bez? Eta ez dut nahikua ondo idazten, ez? Eta justo Oiana Bartra irakurri dut edazte honetan bai oso interesanti, ez? Atiana momentu baten etengabe komplejo hori, ez? Segatik, ez? Neski nazuta, baina muten duzkola segatik, ez? Beste bat, bestia, maila berien, ez? Eta orduan hortxe idazte itxundare pajeuek, eta aukeri emute duztie, baina lasaitasunez biziot, eta guztota alduntze prozesu horren ondorixo dala. Eta bai, hankies hartzeko zile itxasuna itortzeutzen dere buruei, eta gauzak ez ulertzeko testu batzuk oso saiak izeteko zile, itasuna, beste batzuk,
ez dutela asmatu gauzak esaten, hori zure norbaen burua aitortu ez dut importantia dela, ez dela matxaketan dutza asko matxaketan du gure buru horrekin. Eta da hori, denbora denean jakin biozu, danai buruz gutxi gora bera, iritzi bat eukit, danai buruz bebai, gauza interesantiak euki kontetako beti, eta bai da horbe, ni bego nintzen, liburko bat idatz, izter, karo, ni bet txikitxutatik, idazli ez dakit, baina idaztia, ni berbaitxeana asko sokerra garen. Baina hori, eta karo, aurreko nintzen, eta, baina, eske, karo, eta igual jendeak ez dago espero eser, baina nire buan digo, baina, da Maria, idazli ez dakit, baina idazten dau. Orden, karo, eta espero dago gentiak, eta hor sortzen dozu bukleat, eta gero edozein gauzatxoin, eta jendeak zatotu jose politxa hau, ondo, baina presentau arte, erabaki arte nahikoa hona da, hau, eta jazta, eta igual ez da brillantia, baina bada zeo zer, punto hori de, jazta. Hau da, idatzi dotena o indotena. Eta pausa hori amudia, funuri behitxe jat oso zaila de, Maria, jazta. Ese mun molta gehiago honei, koma hau ondo dau jarritxa, eta hori bastan jate. Eta ze importantia eta ze baliogarritxa ez olako zaretxoak eta olako konversazioak ze. Me gusta jendartea beraz bera izetez be, kriston autoexigentzia maia eukizin, agurtezan. Guk norbanako moruen askotan be autoexigentia gare, baina eski jendartea bera be bada. Orduen hor dau karga bat impresionantia. Eta hori, konpartiru diolako sensazioak ez, eta ikustia etzarela, askotan zu bai ez, norberan izaeran kontua be bada, baina realidade eurokorragoa dala be, eta sama hori zela ez, kentzia askatzia ikustia kontzientenaz, eta, hauazen bizkatasun hartzen askatzen, eta... Eta netzak hor dau, horregan ilaskiko lasatu usten, baina dauko hori, eta erabe magiko bat dauko, eta dela feminismo, ez? Osea, edozein ariketa bai konpartiruti, baina marko liberadore bat egon bida, ez? Bestela dana zigorretik iten du, eta uste dut hor dauela apur bat, zatean, nire milak hain konpartiruek badi eta danoko inantzera bizi baditxuko, hain beste errepikatzen badabiz belaunaldi, ostras, zer gabiz, gauza batzu badabiz aldatzen, baina ez beti zigorretik eta pixkat aldatzen dutzu, baina eski atzo justo lagun batekin jo nintzen hortaz barriketan, da beri, zelan guai dauen barriketan iki eta beste leku batzutara erueten zaitxun jendiek, ez? Elkarrizketek beste leku batzutara erueten gaitxuzte, eta zan, edoi etxartek aurrekoen inauen liburu baten zera, eta da, utopia es un nombre posible, inventetan abili zen burua, baina gogoetia esan superpotentia, hau gogoetia irakurriko zabian, ez? Distopietara inbesto itxu gare, eta ian narrazio, gatoz, ez da izen bat 200 urte dana utopiak ziren. Mundua zan asko zoi ez dagoen lortzie, eta orduen, gerri, ez dakit, baina ez, amets batzutara, eta badaki guri ez dala posible. Baina nitxu gare distopietara. Eta orduan jadana da, txarra, eta orduan ez dago esarteke merezi itxia, eta ez, hori da, ez da orduan, karo, hor dau, ez da negatibo positibo, jat guztetan holan, ez da, baina dauz, ipar batzuk dienak liberadoriek, eta beste batzuk dienak totalmente lotu itxesaitxuenak, ez? Eta, denetako feminismoak, ostras, eske da apur bat, zatiana, ez? Zatiana pixuek endu, ez? Pixuek endu autosera hori kendu. Bai. Ze, gizartie, eurra hondixen motu eskudan hoi. Baina, ostras, ikustie, gainero, eta nik hori zaten dut askotan, gu batzuk privilegioa garenok, eta ahaldun dute ondarenari, inbesteko sufrimentu daukitzen baditxugu, zelako minak ditu, ez? Eta emozioen lanketa, eta gero ikuste itxuti inguruko beste batzu, eta gizonape bai, eta emozioen zero lanketa, eta ez autonomiaren, eta inize, kristo, autonomia eta supergai garen ideia horrek, eta izen, zen momentu eta sartu duzkoen golazo hori. Euri sartu zutzen, da inguru sartu duzkoek. Beste, nik uste beste saioren baten behau komentetara iago gitzela, ez importantia behar onartzen horbera beruai, ondo ez egotia, lehen ez adosuna klabe konfundir, ez que konfundir igual besta hitz, ez, porque konfundiru izendatzen dugu nortatibo ikasten dugu, eta gaur egun gagarena, paso dugun danagatik, hain ondo urten ez jakun horren gandik, igual bere momentuan oso garrau sentiru ez ginen hortaz, baina gaur egun begiratzen eta esan duzu, eske hori espan hau ingo gaur egun ez nauke eukiko ez dakizer, o ez nauke ez dakize pentsago sentiruko. Gauzeik minbera euskaraz esan gure dauenak, inez minetik, sakontasunetik, horre dia markaje ondixena izan dutzuena, kariketi behin biosunak, baina
Jo, ni hori igual, Mariaken bezka empatizatzen dute, baina Kanadan egon nintzen, ni fanitzen bebai, 21 urtekin, 3 hilabete fanitzen ni bakarrik, porque sí, ni bakarrik, autonoma, gainaz, tan bukaketan dut, egun biztanleko herri baten 3 hilabete galdute, bueno, osea, dana gainera, en fin, bueno, nauken oso jende ona, baina, eta izan oso esperientzia gogorra. Benetan izan zen, bakarra dadiakin, detuatu berbain bierra, ez? Bizinitzen emakume marabillosa batekin, baina zan evangelistia zan, kaninaz, en fin, osea, ez da egite errezetan, ez? Eta egunero errezetan nagoen emakume horrekin, zede bai daukotia pixkan munduan eta jakin inbiosuko loketan. Ir de roja por la vida, segun ikutan, ez da oso. Ez da ondo urteten asuntu, orduan apurtxo bat elegantzia buke. Eta izan oso gogorra, eta ni akordana handik etorren itzela, esaten, enitzela bueltetan ara. Errekoloke bihar bat oso potentia, ez? Hola? Jode, buelta honaz beste bialdiz, eta da nire bizitzako loturarik handixenetako bat, ez? Eta, jode, bineten, ostra, bakarrik 19 urtekin hor, venga, eta porsa, eta horretik egon da ninguen, lanien Inglaterran da holan, baina esan. Bai, Hornoieni bakarrik, ez? Eta gero, bueno, nera emakume bezala, osatxo de pasau jaku bai, orduan, horrei da nahi, eta baina ezin duzu konta, ez? Ezin duzu konta, en fin, bai, ditu ez, kontra esan, ez? Bueno, momentu horretan, eta superpotente, horrei dutze, gauza asko. Inglesez hitzaldi bat, inglesa maiak, 19 urtekin. Narru egota biozue bai, bez, ez, gunetik urte desaren nien bebai ikasin biozu. Orduan, baina bai, sakonak die horrek, minek eta mineko, bai. Bai, niretako izan zen, dudarik, inflexio punto da, ni fanitzen urte bete, eta nire indoia moran de, Erasmus bat da. Esan gurot, tranquil, fan, tal, eta ostra, eltzen zare. Urrian edurra. Dana, gentia, karo, espero dozu jende izatea superrantzeko eta de repente inauen lehenengo laguna, edo, tipa bat, superkonservadoria, baina, dana. Eta ni, atzaldero berakin, zaten, zena bilemen, baina bueno, supervivencia, de, venga. Eta, ostra, urtetian arrasatetik bezen ni hori, bai, egon nintzen estatuatu eta ez dizer, baina beti oso abestuta eta osetan, eta hor zan hori, bakarrik nago, abertzortetan dan hemendik. Eta, ostras, eske hau ez da, arrasate ez da realidadea bakarra munduan, eta norpera oso desberdin koloketan. Hori, karo, bai. Lehen bakarri biajete asko guztetan jatez. Baina adibidez bai da egisa azkenen gurtien ja, eta hor da adultismoaren beste gehigarri bat. Oso desberdina 20 urtekin zabitzen egon, eta mapikukin, ez? Eta hor ja adibidez ikustuko duak ez, adulta bihurtu naz. Eta hor biajetan asko egartan dut, eta azkenengo biaje bakarrekin ditutenak, ez dago zer ikusirik, onjala 15 urteko motxilatzien eskutautero, ez? Holan ibili. Horrea, arro, baina badespadako hori, eta gaur egun oso desberdin, baina beste dena espanagoen ez nintzen. Ez nintzen ibiliko, dala 2 urte Albanian ibilitzela 10 egun esaten nabela, baina zer da, bizitza zen marabilloso, eze jende marabilloso lekudanetan, ez? Eta zuzeu behi ikustia gauzei aurre itxen eta holan oso potentia da, eta oso zutaten hori jende danantzako ez da, hori ez da, baina medako bakarrik adiesa ibiltzi munduti, txagal. Ni gainera horrek uztot txamponan bialdiak, ez? Alde batetik superpotentea iruditzen jat urtetia, zure ez dakit, konfort zona hortatik ero, eta biharrezkoa, de hecho, porque bestela ez, eltzen zara egoera batzutan, etxean helduko ezinenak, eta zure gura ikusten duzu beste egoera batzutan, nik uste biharrezkoa dela. Baina gero aldi berian bebai ez, zezaia itxe jakun, bertan gazela, eta gure eguneroko rutinan gure gura erreparatzea. Ez da, txamponan bialde hori da. Eta nizke hori pentsetan, zenbat gauza usten hauen nekixela nire gure buruz ez, ez nik itxen dut hau, nik reakzionetan dut lan horren aurrean, de repente nire Kanadara, pastan bi aste, ikusten nire burua egoera baten usten hauena, eta de repente, esatu Maria zein zare, ze pasetan da, ze da pasetan. Eta ez hauz nahi, deitu zure buruakin de, bale, Maria, igual ez ganek izen ezer, venga. Eta nietako izan superarik eta potentia hori de, esatia, bale, dauz 1000 Maria eta dano konbibiru hemen, hasiko gare poliki. Eta gainera pixka tamaiak ez da zaban bide horrekien, igual da nik urte honetan, eske gauza, estruktura hoki bizimore batzu, datu jaku pila. Nik oinartea,
nire bizitzan oso elementu importante bat zen agenda. Agenda izen da, baina ez agenda bakarrik eguneroko lana, bilerak edo itzorduek, oza, ni gau egiten nagoen ja, udako porretarako, oza, iesaldixek, ja nauken holan, ez? Eta, kara, dointzen ebe konturaketan, ez? Koina por bat ja bebai, ansiedade guzti hori sistemia gero, eta, kara, oza, ni bai, aukera, ze ondo, ez? Ze autonomo, baina ezetan abili iesi. Ezetan abili iesi gauza askona edo bizimoduana, ez? Momentu baten zauzela lanez lepo eta kaunetako zan. Lanez lepo, eta ban oie, ez dakiz, baina bakarrik noie, ez da autonoma, baina eski igual iesi nabil, benetan ritmo batzutara, ritmo batzuk ezin dutena, ez? Eta adibidez pandemia garaixen pasau jat. Osa, de repente estimulo guzti horrek edo iesaldi guzti horrek naukenak desagertu dienien, eta de repente, ez, agenda duk, ez daukat agendaik. Daukat laneko itzorduena, beke me explota la cabeza, baina, bueno, ez daukot, ez, pertaineko zerak desagertu die. Eta bai da egixe, punto baten hasieran kriston angustia sortze zuztela, baina beste momentu batzutara etorri nasapur bat lurra hartzera, esaten, realidadia hau da, Eta hor, ansiadatxo batzuken da ibilin ez beba, eta esatiana, ez da nire bizitza bereziki aldatu, ritmo berdinetan nabil, baina ez daukot lehengo ies bide horreik, ez? Eta eraberian emuten du sepentzaua, eta horregat esaten dut, eski ies bide, ez dakit estien ies lekuek, ez? Edo benetan, eta da, hain adiktu egare, gizarte hain adiktu edauko, eta etengabe bilit garen mi gauza itxen, eta dana gainera izen bidea, eta ez igual loin, hori, eta hemen egotiek, eta mugak, eske hartalde bagare, en fin, bezentzo guztietan, zabaltzen da, eta jadan mila plan itxen ditxugu, eta berre ansiedade maila hori, ez? Eta dana ikaragarri ansioso bizi du gizartean, eta isiltasuna, ez? Lehen zate gauna estrapali, ez? Zehati eta oin bani, da? Bete honetxan asko, ez musika, ni beti honetxan beti musiki egonda, beti... isiltasuna, isiltasuna imposibilia herri honetan, obrak dazle godanetan, baina isiltasuna hortaz asko, ez? Eta baja apur bat ritmo hori, ez? Eske guriak ez dien bihar pila bat ditugu, eta asko ies gunien, ieszeak, ez? Eta gero eta adiktu hau agare, eta adikzeinuek hartu lehike mila forma, osea, drogeie, viajetiek ez dakize, nokize, baina dana, beteta, ez? Eta hortxe, kontra esan horretan. Kriston kontra esan da, baina bai da isa, bai, ifrentzu hori, ez? Txampunan bialde horrek potentiek diela. Bai. Eta badotzo bilurra eukitzeko, oza, itxeko eserrez eukitze, bai, nire asko da jade, azte bukara hontan, ez dago eser. Edo plan bat edo bestia, eta derrepente eltzen da, eta justo lekametan ameakin, urrengo azte bukara ez dago eser, eta eskerrak. Ze ondo urte jako bixe behar hori, ze ondo batzutan. Oza, izen da, zetako. Eta hori da, derrepente proposatu plan bat, eta karo, zelan esan bitzatez ez? Eta igual gaur eta nire etxian sofan entzan da postordu atzalde bat, baina karo da, zapatua da eta urtemiko gare, karo, ze sortziretan izan da tabernak, karo, zelan urtemizare zazpiretan, ez, aprobetxan bida orden, ez dakiz eta bai da, bukleko zan da, Bai. Eta ni hori pila konturatu nahi, azken izan justo ba, esan dago eurrengo aztean tabernak itxibi dituztela, eski urten inbigare derrigorre, eta urtengo gare atzaldeko iruretan, porque karo, bestela ezingo disfruta de gabe. Bai. Nora, seguro, oza hori. Totalmente. Hiperestimulo, pum, bai da. Eta behar konstantea, digo, nik badukot behar hauenetan, oza, nik nahi dut, hau, igual ondo etorte jatiztia tabernak, ez itxeko eser. Ez dakit, eta niri azkenan izan bai ukidot hori zena. Nik kriston kontrasana bizi dut, batutan zaren dut, ze ondo bizitza eskandinabo hau, ez duen aukena nik planteaute, eta etxien argi bajua jarritxu, dut una cosa, increíble, ez? Eta eraberien bestetik esaten dut, ostia, klaro, muskulo komunitarixuek bebe personetatik elikatzen da, ez? Pasatzen dara ez gabitzela muskulo komunitarioan antolatzen, gainbeste, geixo da, konsumue, ez? Hori, Zaila dauen bebai dana kokatzeko modu. Dana da baltera, lau, betiko lauro bat aztei begira lan, mentxe, ez dakit. Nik adibes asko botat no faltan, gentia, kalian, oza, ez dakit. Esaten dut dena, bizitza soziala faltan como tal ez kuadriakoekin, klasekoekin, pixukidiekin, familixakin, hau, baina jende berrixa esautzea, oza, gurot esan, nun ez dugu esautzen bakalian baino, jente geisha, oza,
Eta gaz, oinarte eraiki egon inguru sozial hortan, baina hortara mugatzen da. Bai, eta nire itzordu klabiek zirenak, bizimodu behin mototzen apisketan laikasuna, movida ezin da, ez? Eta dela, urtien bi aldiz hiru aldiz, parrandatan ikuste zaban. Bai. Ilusio dituetzula jende diferentiak intopetiak, eta... Bai, badauko puntillo, nire asko esploteta duz burua lan munduen egunerokotasunen jende pila batekin ibili, ze hori nola hileiken, baina gero zure bizitza personaleko jendeakin zinzaren dagoen, ez? Nire horrek sortzen duz, kriston desekilibri, ez da bakartute gauzela, lanien... Itimuren gauz, eta jende pila batekin zauz, eta gero ez dago zukerarik egoteko... Baina, bueno... Eta nik uste emozionalki hori badabiela afektetan, ez? Azkenean die, mezu super inkoherentiak ez daukenak zentzurik bata bestia batera, bai. Emozionalki horre baduko bere pixo. Ez danoko koteraino, eta da oso saia movida guztian, eta problemia da, dana bezala gukatuko gola ostiak agur artean, eta ondo bakunota duzen beste batzu gu ostiatzen, baina... Baina hortik aurrea, bai, da oso gara kuriosu, eta komplejo badi gauzak, eta orduan bai eukitzi iritzi bat, eukitzi bai gauzak argi da oso zaila momentu honetan, ez? Eta da, dana... Horrekotzen argi bizarria da, ez da... Bai, da biltzetan oso gara, endala urte bete hau esan mazu uskuen, ez da? Zematal izango guki hori, bai. Jo, eta benga bitzela apura gorputzak bat eta bestia, eta lehen pixkatu gana komentetan. Iraitzuko lan sorginen kontuen arira eta baukotz, ez da lanketatxoak, da irakurketatxoak indazke pila interesta jata didez. Bai, neriek ez die, da apurtxo bat, hor feminismotatik eta azkenen gurtien egon da berri ikuspen oso bat sorginen kontuena, eta holan da oso potentia, ikuspegi politikotik emon jako guelti eta hor hiru iturri hartut eta gero bi plaza emutu usti berri bat etxeko, hortxe baten kontu kontetan, baina bai, egiz esan, sorginetara aterrizetan dut, eske friki banaz, zaiatuko naz laurren kontetan, zelan bukatzen duten, ni 16. mendeko kontuetan, kasualidadez, azkenengo 5 urtik daroiez 16. mendeko, bezurra, azken 5 urtik ez, azken terranoa gara, panitzenetik, 2007-tik, 2007? 2005! 2005-etik 16. mendian inguruen dantzan nabil, kasualidade edo... Kontu edo, nik bukatzen dut terranoan, zelan bukatzoten nik lekuetan, zeskestio da bekak, berbana di fritada, kaber. Ni nola beti saltzeri izena zen, antropologi ikesten ebilen, Granadan ebilen ikesten, eta nik imin hauen karrera amaierako landalana, zala 3 hilabeteko proiektu bat. Eta organ hori gaunken iti antropologia urbana, besti ez dakizar, baina, nani saltzera xamarra izan da, hemen parlanseko eimon, zauketan duela eta ez dakizar, eta nola inglesaien beba ibiral banebilen, da hortxe, inglesa ikasteko, kontu da imonek esauketa duela Selma Barkham Huxley. Selma Barkham Huxley da Euskal Baleazaleen historia guztia berreskuratu guen emakumea, oinatin egon zen bizitzen 70. hamarkadan bera alargun 3 seme alabakin, una pasada, eske, kuinik referente oso guapu gaukitzu. Que guai. Eta senyora urtero fatesan ternuara, hau da, San Juan Ontzixa, pasaian iten da San Juan Ontziaren kokarleku mapetan topau hauen, ze tipa hau fatesan aninguren basekixen euskaldunak eta ibilikeko hasiera. Eta red behi dau teilaz beteta, teila gorriz beteta. Eta basekixen hori Europeuek izan biziela, zehan teilarik ez da Ipar Ameriketan teilarik sekula ez da hin. Orden basekixen, orden arrastorren atzetik, pasau zituen 15 bat urte hemen, eimon ezauketa dauen, eta orduen holan plan, Selma Huxley egin antxe, 2 hilabete pasetan terrano gara, eta orduen inauen bertako komunidadeko ikerketie, baina eraberien, ondio apaisako beto etzaban, San Juanen eta Albaolako rollo guztionek ondio, ezaban ez da existiruten exisa idea bezala, terranoako mobida guzti esan, oso gauza mistiko bat, baina etzauen zabaldute, eta esan oso, ordenan depako izan zen ara aiagau, eta planeta, ez da egoela inurruti, justo terranoa ez da baina urruti hemendik, itxaso logikatik hartuta, baina Euskal Herriko historia beste ikuspegi batetik. Eta karo, hemen hain epikue izan da Euskaldunok indoen bebai gure narrazioak, gaur egun behar jatela bape guztetan, honen inguruen narrazioa zelaiten dauen, baina, gabriro kolonialismo eta ze honak izan gitzen, eta ze tekniko honak izan garen herri honetan den hau. En fin, ja de tanta ingenieria, la ingenieria crea movidas, eta hori dana bebai kontutan hartu dira, Baina netako izan superarri garrixe hori. Eta orden, hane
Egon nintzen 3 hilabete, esan hauen berriro nintzela bueltauko, baina 2 urteran esautu nauen arkeologa batek Letoniak, lehen domekan barriketan egon nintzenak, susmu hartu zuztean nibri bai, barriketerian nintzela. Osea, ja 3 lekuta eta barriketerian nintzela eta orduen. Hau imagina, hau 2008 3 urtetara esan, mani nituen 26 bat urte dolan. Eta esaten duz, pagetatzu viaje itzaldi bat emuten gozu. Bale, bauzo. Manoie. Orduan nauen, ordurako banek isen euskal literaturan zer referentzia zauzen, eta hori ordurako Lancre Inquisidorian, el Tratado sobre la Brujería Vasca, txalapartak argitaratute dauken, da hori eskuartean manauken, hori da una pedazo de bomba. Ze hori da, abare batek, 16. mendien, osea, imaginau, lo más conservador del mundo mundial, baina dauko isa, olako totxo bat, euskal emakumeiak segatikaren satanen alabak espliketan. Baina mutan dago informazio, mogollon, bere ikuspegitik, baina eski bere ikuspegia badakigu zein dan. Goiaz 2000 urte ikuspegi horrekin, orduan hori kentzen baduzu informazio mordo bat emututzen. Orduan banintzen itzaldixa, bukatu naben itzaldixa, zagardo botella zabalketan, pintxaurrak eta gaztaia. Ze horri izan, terrano gara egetazien produktuek, euskaldunak produktu horrekin nahi egetazien. Orduan hor bukatzu eta 16. mendea, bla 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 bla. Gero Arantzadiko kidenaz, orduen ibilinaz Amaiurreko indusketatan eta bebain, Nafarroko konkista, 16. mendea. Gero Lehenburren ibilin nintzen Legazpin lanien dela Miranda Ola, Burdinak, 16. mendia. Nik esaten emeki, pasazunan garaiontan. Gero Garaionen ibilin nintzen lanien bebain, eta Garaioneko, berez Garaion 15. mendeko eraikin bada, baina hor derrepente Leizarragaren testuak agertu ziren justo gu lanien gebitzen nien, Leizarragaren testuak 16. mendekoa diet, euskeraz jaso dien lehenguek, gaur egun badakigula emakumezko baten testuek badauzela, baina tarte horretan zauzun nahi pamen batzuk oso guapuek, adibidez emakume euskalduna edo mintzat Leizarragak liliak deiketatzien, liliak, eta superpolitza ze Garaionen, otazan dau lili bat, lili forma bat oso jartor da, nona 16. mendea. Dana, ¿qué pasa? Eta orduen, 2017 barriro, Letoniak engantxaunen juen, iraiz, dagoela barko bat, monografikoa da bitzela New Yorkeko peina bat antolatzen, kanadienseko eta amerikanoeko leko goza frikisek itxen daue, eta itxen daue viaje organizabak monografikuek. Dio, ruta 66, pues ruta monografika, eta orduen sartzen zuen motorretan, eta itxen dutzu hori, eta soiat kontzertuak ikusten daulan. Eta orduan haule lehengo aldiz, inbizabien, Euskal Baleazaleen arrastoaren atzetik, eta esan monografiko Euskal Baleazaleena. Eta esan barkuen, terrano bai bueltia mutia, azte betian. Eta orduan hor zauzen itzaldixak eta hol ez dakize, eta orduan Letoniak esazten, iraitzin dut berbasuria. Animetan basa, ez bea da, eske beste bat. Zine direktoria da, kantau itxan da, arkeologia da, osea, na pasada. Eta nik bera bekarritxan hauken hona Arantzadikin, lako saltza bat. Eta orduan, antxe bukatu nahen, daka, nire esan da, venga, ja nauz feministia, ja kokatuten hau, eta jonin bihotola. Eta orduan inauen itzaldi bat, 16. mendeko euskal emakumien, agerturapen bat. Eta hor tartien Silvia, ontxe bukatzu, segatira, eta tartien Silvia Federitzen Kaliban eta Sorgin irakurten dut. Eta karo, da ikuspegi marxista batetik inda, ez da la mistika jauzten, koloketan dau fenomenue garaien. Eta horren, garaiaren marku eukitzen bozu, netako izan zen. Eta basaukatzun. Azte zare dan ulertze. Hau ez da ni mandragora, ni hostias. Hau da, doktrenamiento femenino, eta emakumeen kontrako violentziaren legitimoki antolatzen hasten den garaixe, ez? Eta, hostiak, ni flipa bina, eta izan pasada, eta karo horrekin muten dutzu markue, patriarkatu kapitalista zelan sortzen da, hori sortzen kanetako izan nagun ba. Eta orduan hor da, nipen ere kontraesanak, badokot Sorginen iruditeria mistikoa, baina eraberien politikoki desera ikin bidela iruditzen jat, eraberien badoket muy tierra, muy cuerpo, baina azken aldixen bagabitza portxo da, ura reitu ekitzen, da olako gauzak, eta nik eskertzen dut, oso razionalana, ez da oso marxistiena, olako gauzetan, oso materialistie, baina gero, ez, badauz, ez, reituek, eta bez, Latinoamerikan da ibili garen nien daulan, beste leku batetik gerturatzen az, ez? Ja gauza da, historian ja zelan iten duten interpretazioa,
baina gero biziot, las hierbas, las mujeres hierbas, etzakixetako bazela, baina badauela hori bai, ez? Eta, bai, hor bukatu nauen, eta jo, bai, osea... Ba, que potente, jode, osea, galdetu dute bala tontamentien, eta jolinez, bai. Eta hor da justo sorrikena, fum, ez? Eta, bai, puntazo. Eta gero Federitxikin toko jaten bai horrelako maidun guru batean, ez gen guzena da gauza batzutan, oso kuriosu, ereten izen abil Federitxikin benetan diskuti duten, esto es la hostia, osea, ese día es la hostia, Osea, zure burua ize legitimidade, es que naziotasun ikuspegian txirria hoitzen dugu. Eta orduan hor nire burua izi egitasuna ondisa itortu nintzen, baina horregon sanolako minteri bat, eta, bueno... Ez que lehen egon gare begira, Bai, oso kurioso esan, zapalkuntzan intersexenioz gabitzen egin berbaitan ja, berakitzu ezin zuen debat, egun oso kurioso, naziotasuna sekula, ez da, eta jardunaldi batzuk dana gaztelera seikia Iruñan, normaltzat hartzen da, hor koloka, eta hor, ez gare koloketan berdin. Eta hor nik zilegitasun osua itortzen dutzen ere buruai, Euskal Herrian euskaraz ardatza dela, eta hori ardatza ez dan bitartian, inungo lotzabarik eta gobilo barik hori mai gainen jarteko, bakarrik debati oso kainero izan zen, Espainiako feminista asko zauzen, eta no mezcléis cosas, estamos mezclando klase, género, raza, dana, baina naziotasuna. Beste batzutan ezin da klase bat, ez da gizar. Eta naia. Eta alkar begiratzen dut zau alkarrei, eta nik ez dutela hizkuntza honetan publikokin la vida berbain. Indotela gixo inglesez berba publikoki, gazteleraz baino eta Iruñan jardunaldi batzutan uneko 75 euskalduna da. Ez, marra gorrixek dauz ez, baina parekoekin, ordain zezan oso guai, zezan super kurioso. Baina hori behukitzia, historialian, flipa, txabal. Ez ondo, osea, ondo, baina izan como, benetan, garbi daukani gauzak, Behukitzia aukera de, txarto ez da. Bai, kurioso, baina zilegitasun kolektiboa da, osea, hitzartzen dozuelan, igarritzen dozuelako jendie... Hor, gorputz hori, ez? Bueno, bosera mai hartukot, banik hartzen dut, baina... Bai, jake jartu hola esan da, es que... Bai. Que guai hori. Kurioso da, jendekin juntau, bai, kurioso... Mentxera bizazte proiektu bat, oina argitalpen batean bietu bitxu, ja, nire esan guztiak eta hola... Gala 2 urte, 3 urtein gauen Faisanen uhartearen inguruko, 16. mendetetik bueltaka, Faisanen uhartearen inguruko artista batekin proiektu bat iken. Eta bain gabitz hor publiketako, eta justo aste honetan gabitz hor zuzenketak itzen, eta ondala 3 urte esan orduen, baina ez dute ez, baina ezetena, madre mia, guze jende elkarrizketatu gauen, ez? Eta seguai dagoen saltza-saltzan ibiltzia, jendiek gero deitxu eta jendiek erantzun itotzu, ez? Bai. Eta ezeten, ez dut zen, kolega, zein gaixuan, tio, belia, eta... Eta baina horrekin, bai. Zema saltza, que guai. Eta hori dokotela fronomanu botata, Osa, hontxe nahu, albada, aliketa gutxien. Bai, saltza gutxi, aliketa gutxien. Aurten nabela apurra eta aprobetxetan, barrura begirako harik. Eta honik edagurra, kompromisu hartu nahuelako, eta baina, bestela, holako goxuen, baina ja proposamen iguala hundisa bagia, estanaz ja... Lehenko da, erronki ikusten dut, eta horrez tira itzera ezki, bastante kotzula lanien bebaina bilorra osadarri askokin, Jo, tontamente gabiz orduetera gerturatzen, así que sensazio positibo neikin igual, normalen saltzen dut artetxo bat gonbidatu, Eurape gonbidapenen bat itxeko, gomendioren bat itxeko entzuliei, ez daki... referentzia pila. Bai, osea... Beste gairen batei buruz. Ba, ez dakit, zer datu honik esku hartien, noin? Soin gitarra egin abeloin tope antzien. Gainera hor uste ziarka bota duzte zuei ordu betera gerturatzen gabizela eta soinu bat gustoko dutena. Eta azken aldizien gainera nabil asko hori da nire gitarria. Egun batzutan oso soinu politika eta dut gustatzen ez. Ez da bera dani, baina... Lasaitzen da asko gitarriek, ez? Eta bai, eta gomendixu ez dakit. Zentzutan hola zerbait artistikoa, ero? Izena danetik pixkat, zure burua ipiluzik izpi horrian begiratzetik, kantu bat, ero...
Liburu bat, leku bat, leku bat, bidai buruz sensazio ibigarela. bat, ez dakit. Ez que gozto gitarri horretik etorri jat, ondo iten dutzuen gauzei lotu. Baitu. Osea, niri, bai, ez que ondo iten duz gitarra jotiek kantetik egiten duz cuerpo tierra, ez? Dantza indu pila bat, pandemia honetan bai, osea, umetan iken ituen gauza pila bat egin ditut. Eta emute sustienak eta asetze sustienak pila bat esaten dut, baina zer, enroiotan sartzen gara egunerokotasunin astu iken jakula, gauza guzti honek. Ja, izen da, pandemia Bai. puntu hori, marrasten eta txikitxetan, pila bat, eta kristoneko paria eta oin derrepen izan denan, marrastu inbiot. Eta holako izan da, momentu. Nipe eta gainera bitue, gainera zaintzaileek esatea guen, ume asko zaindu gintxuen da bakoitzakin dauko, eta horreko baten esazten initzela, egunero gauza diferente bat itxen, ez beti esaten ditzen, jode, que fuerte, igual nau, jarraitzen. Da aspertu jena jarraitzen dut, ez dakiz zer dakiz, baina beti saltza askotan da esetan bez, ez? Eta bai, eta purgatori eta horre gauzak, eta jo, ke pasa, esgako konexio, ondo itzen dut zuen, eta nazelan, desagertzen dien, baina bai, gomendixo hori apurtxo bakoitza, ondo itzen duzkuen gauzak, guk geu bakarrik, edo, bakardadi hitza jauz, baina bakartasuna bai, ez? Osea, izaera bat emoten da, baina hortarako bai gorpuzten bida. Eta niri kantu egiten duz asko, eta adibidez soin, hau, ez? Horregatik da apur bat, ez dakiz lan itxen dan, baina gogue, inauan olako udanin gauen kontzertutxo bat, eta seinestu guztazue, 36 urtekin izen zela, nire bizitzan estena isotik, auspotuen jauna zen eguna, en la vida. Osea, beti hainbaten bebai, eta baina hainbaten oso bebai ariketik da nauken zelan kolokau binitzen. Orduen soiaz bebai zure lekua betetera, eta nire rola, eta ustot oso komedi dute bilina zela beti. Beti neurtu din joat, nik asko neurtu dut, beti neurtu dut asko dana nire. Eta orduen gitarria hartu. Moskortu initzela, lehenko hartu ez dana iso gainen, moskortu urtetan itzela. Mutilekin ninguen, ustot ez dara kasualidadia, segurak hain erraz gorpuzten dituzte gauza batzuk aluzinanti dana, osea, hain da desiguala, ez da desberdintasuna, hain desiguala da, abia puntua. Que subidon, biharri zen nagoen ustot, 20 minutu edola, bajetako adrenalina, esagerau. ¿Qué pasa? Exagerau, flipante, bai. Eta horzen, joder, mucho ondo itxuzten. Ya te creo. Bai, orden, ondo itxuzten gauzai, hoxe da gomendixo. Ederto, oso ondo. Jo, oso gustora, esan dako, entero barik ordu betetxo. Ba, kriston barriketi egitxo eta inkontinentzia berbala, eta ez dakiz oso lotu dut. Oso gustora, Eskertzen bai, Jo, horixe, eskerrik asko, eta listo? Urrengora arte entzule,